Ostegun on guztioi, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak datorren ikasturterako matrikulazio prozesuaren ebaluazioa egin du eta normala eta eraginkorra izan dela ondorioztatu du. Begoña Pedrosa, Hezkuntza Sailburuaren arabera, familien 95 plaza lortu dute, lehen aukera gisa aukeratu zuten ikastetxetan. Iruñean 4 urteko kartzela zigor ezarri diote 21 urteko gizon bati 9 urteko neska bat bortxatzeagatik. Zigorrari buruzko akordioa lortu dute. Zigorraren zati bat betetakoan Euskal Herritik eta Espainiatik kanporatuko dute 8 urterako. Langile bat hilda Bilbon teilatu batetik erorita, asteko 4. langilea da. Laben zenbaketaren arabera, aurten Euskal Herrian hildako 24. langilea da. Nerabe zenetik militatu du Ane Lindane umoregileak, egun umore politiko eta feminista du borrokarako tresna. La Galerna deituriko leitxoa estrenatu du orain, naiz eta beste hainbat lanetan ere badabilen. Azken ikuskizunaz, umoregintzaz eta sare sozialen inguruan hitz egin du besteak beste Hamaika telebistako aktualitate solasaldian. Ongi etorri Hamaika telebistako aktualitate solasaldira, gaurkoan bakarrizketak egiten dituen umoregile bat dugu gurean. Raquel Torresekin ari da azkenaldian La Galerna deituriko ikuskizunean lanean. Ongi etorri Ane Lindane. Kaixo, eskerrik asko nagonbidatzeagatik. Bai, mila esker zuri ere platora etortzearren, hasteko konta iguzu zer modu zaude, Ane? Ondo, bero itzelarekin. Eta niri beroak pozik jartzen nago, oso ondo nago, oso pozik. Zoriontsu orduan oso ondo, gainera esan bezala estreinaldia izan zenuten 15ean, La Galernaren estreinaldia, konta iguzu zer modu zaude, nolako feedbacka jaso duzu, Oso guai, egia esan, oso pozik haude honekin. La Galerna da late night bat, late night formatua dauka, ez da gau ez berandu egiten dugulako, baizik eta formatu hori delako. Raquel Torres eta biok aurkezten dugu, mahai baten, telebista formatu bat da, azken finean, baina, Bilborroken grabatzen dugu, publikoak sarrera bat ordaintzen du, 6 eurotakoa, oso merkea, badakizue, horrengorako ordaindu sarrera, eta etor zaitezte. Eta, elkarrizketatuak ere baditugu. Guk badaukagu gure umore tartea eta aktualitate tartea, ez da guztiz aktuala, badakigu denborak nola doazen, Baina, umorea egiten dugu, aktualitatearekin, berriekin, gure movida kontatzen ditugu, eta gero, pertsona bat, ezagun bat, artista bat, elkarrizketatzen dugu gure lehen saio honetan, kainakai elkarrizketatu genuen, txoragarria, kantatu zuen gurekin, parre ikaragarriak bota genituen, izan ere, konexio ikaragarria izan genuen beragaz, ni ezagutzen nuen oso gainetik, apurtxu bat, eta Rakelek ez zuen ezagutzen pertsonalki, superrollo ona izan genuen, eta nik uste asko nabaritu zela hor platoan. Eta asmoa da egitea late night bat, elebiduna, por cierto, alde neinean behintzat elebiduna izatea, Rakelek ez daki euskaraz, baina nik bai, eta gonbidatuek euskaraz dakitenean, galerak euskaraz eta gazteraz egiten ditugu. Eta, asmoa da, alako late night bat egitea, baina telebistan sekulare emitituko ez luketen late night hori, ez? Azken finean, gu eskara EITBek onartzen dituen emakume kuki goxo fin eta gipuzkoarrak, batez ere zara gipuzkoarrak. Orduan, gure umorea oso punkia da, umore transfeminista egiten dugu, oso punkia, oso politizatua, eta azken finean askatasun hori daukagu, nahi duguna egiteko, eta nik uste dute jendeak hori ere eskertzen duela eta jendeari asko gustatzen zaiola. Beraz, oso feedback ona izan dugu orain arte. Ze ondo, hain zuzen, aipatu duzu bezala, telebistan ikusiko ez duzun umorezko late show feminista terrorista gisa aurkeztu duzu ikuskizuna. Umore garratza izango duzu beraz baita late show honetan ere? Bai, hori hau gure estiloa, nik uste dut, erregistro gehiago izan ditzakegu eta umore txuriagoa egin genezake, baina sale de la potxola. Hori da gure rolloa, horrela egiten dugu guk umorea eta horrela egin nahi dugu.
Eta hor gaude oso eroso, osea, ia esan, apurka-apurka reel txikiak igotzen nabil, sareetara, ze saio guztiak grabatuta dago, baina oraindik ere ez dago osorik igota YouTubera, igoko dugu plataforma guztietara, eta reel txikiak igotzen nabil, eta ikusten dituti, ostia, tio, eske oso onak gara, jo. Badago, momentu bat, saretan igual ikusi duzuna, abortoari buruz hitz egiten dugula, eta Ana Obregón, eta que si los vientres de alquiler, eta mierda guzti hauek, eta oso kaineroa da, osea, nik uste dute hau telebistan normalean ez da ikusten, baina guk hau egin nahi dugu, eta hau egiten gabiltza. Horrelako umorea egitea politikoa zure ustez, hau da, erabakia kontzienteki hartu duzue horrelako umorea egitearena, norberatik hasi den erabaki bat da, edo behar batetik egiten duzue umore mota hau? Ba, ez dakitze aski nola gertatzen den guztia hau, osea, nire bizitzarekiko jarrera hori da, osea, ni 13 urte nituenetik militatzen nabil, hainbat kolektiboetan, eta ni oso pertsona politizatua naiz, orduan nire mundua ikusteko modua bere oso ikuspegi politizatua daukat, beraz, errealitatea analizatzeko daukadan joera hortik egiten dut, eta umorea ere hortik egingo dut. Eta feministak garabiak, eta bai, ez dakit, nik uste dut hau horrela egiten dugula horrelakoak garelako. Osa, azkenean, gubion arteko, estilo ezberdinak ditugu, baina haman komunean gauza asko ere baditugu, ez dakit adina, feministak garela, ez dakit zer, ezkerrekoak, behar badani, politikari buruz gehiago hitz egiten dut, Rakelek behar bada sexuari buruz gehiago hitz egiten du, beti esaten dugu, umore txoni punka egiten dugula, ni punkia naizelako eta Rakel txonia delako. Eta nik uste dut hau egiten dugula, bai behar bat dagoelako, baina batez ere horrelakoak garelako. Beraz, esan bezala, telebista mota batean ikusiko ez den emakume gisa aurkezten duzu zuen burua, aurkeztu guztu pixka bat gehiago zer den emakume hori, nola aurkezten zarete zuek? Bueno, ez dakit, umore punki hau egiten duten bi emakume gara, ez? Azkenean, patriarkatuak ezarri izan dizkigun rol askorekin apurtzen dugu, eta, izan ere, egiten duguna, da patriarkatuak ezarri digun rol oso handi batekin apurtzea. Ze patriarkatuaren arau nagusietako bat da emakumeak ikustezinak eta mutuak izan behar garela. Eta gu ez gara, ez ikustezinak ez da mutuak ere, ez? Orduan horrek sortzen du pertsona askorengan, ez soilik matxistengan, ez soilik haien burua matxistatzat duten pertsonengan, baizik eta beste pertsona askorengan ere sortzen du kriston sumina. Eta askori, kriston aserrea sorrarazten die, bi emakume ikustea hor nahi dutena esaten, ez? Eta azkenean, konturatu gara, jakin badakigu, medio askotan gure perfila duten emakumeak ez direla bat ere ongietorriak, nik oso argi daukat ETB-en, primeranen, zergatik ez nago ni primeranen, argi dago zergatik ez nagoen, ez daukat perfil hori. Eta ez dut perfil hori izan nahi ere, ez ditut itxurakeriak egin nahi. Eta azken finean hori da, ez gara kukiak, ez gara finak, ez gara gozoak, ez gara isilak, ez du umore, umentzako umorea egiten, ez gu garen modukoak gara, eta gauzak horrela daude, eta baten bati hori aserratzen bali badio, neren porsako. Zentsura eta faxismoa aipatuta, sare sozialetan ere ibiltzen zara jota zu, konta iguzu nola bizi duzuzuk sare sozialen mundu hau, nolako iritzia jasotze dituzu, nola egiten duzuzuk lan? Bueno, sare sozialena mundu bat, ala beharrez bertan egon behar nahi zen mundu bat, ez? Nigatik izango basan, nintzatek egongo, oso astuna da. Baina, karo, azkenean prekarioa naiz,
ez daukat aukerarik telebista publiko batean egoteko, kontratu bat izateko, nire lana modu horretan egiteko, eta nik neuk bilatu behar ditut nire bideak nire lana erakusteko eta nire lana publikoa egiteko. Orduan, sare sozialak ezin hobeak dira honentzat, eta gainera viralizazio gaitasuna daukate eta guzti hau, ez? Orduan, horregatik nago bertan, ez? Eta bueno, azkenean nire lanaren parte bat da, oso parte garrantzitsu bat da, eta, bueno, azkenean gertatzen dena da, mundu guztiaren gana iristen zarela sare sozialetan, eta nik ditudan diskurtsoak, nik botatzen ditudan ideiak pertsona batzuentzat iruditzen zaizkiela, nola da, provokazio hutsa, ez? Nola esan dezakezu familiaren abolizioaren alde zaudela? Hau provokazio bat da. Ez da provokazio bat. Hau da, irakurketa politiko bat, baina zuk sekulare ikusi ez duzunez zuretzat provokazio hutsa da, ez? Eta gero bebai, beste gauza bat gertatzen da, azkenean sare sozialetan ezkerreko pertsonak asko abandonatu ditugula edo ez ditugula begi honekin ikusten, ze uste dugu sare sozialetan azkenean etxaiaren etxea dela, eta bada, baina ere bai, bada ez dakit, eroski ere bada, ez? Eta gainera, individualismoarekin lotzen ditugu, egoarekin lotzen ditugu, eta ez ditugu oso ondo ikusten, ez? Orduan, ez gaude hainbeste, ez da hainbeste ezkerreko jenderik, orduan, fasista pilo bat daude, fasisten diskurtsoak guztiz onartzen dituzte sare sozialetan, ez dituzte sentsuratzen, eta haiek dira errelatoa irabazten dutenak, ez? Eta orduan haiek jotasu daude, eta nire eguneroko borroka, ni mobila pizten dut, eta ez dakit 200-300 irain eta mehatxu irakurtzen ditut, batzuk blokeatu egiten ditut, beste batzuk humoretik eta ironiatik eta humilaziotik erantzuten ditut, eta hori da ere bai nire eguneroko borroka eta nire lanaren parte bat. Elkarrizketari amaiera emateko, bada mezurik, zabalduneko zenuke mezurik, ikusentzunezkoei, zure haterrei, edo norri? Bueno, gazteleraz esaten da moduan, al fascismo no se le ignora, al fascismo se le combate, etxaiari beti gerra emon, gerra, eta gora ostia txarra, eta gora borroka, eta gora humorea, eta ostia txarra beti eskutik helduta. Bueno, orain bai, elkarrizketari amaiera emateko beti jolas bat egiten dugu elkarrizketatuekin, nik hitz bat botako dizut, eta zuk burura etortzen zaizu lehenengo hitza erantzun beharko diazu. Bale? Prest? Bale, jolas hauetan beti nahi supertxarraz, Gaten nahi zen plan, ez dakiz hitz esan, ez dakiz zer esan. Bueno, zuk pentsatu lehenengo instanteko kontua dela. Ea, holtza? Mikrofonoa. Humorea? Ostia txarra. Ane Lindane? Ane Miren Hernandezun da. Hori nire benetazko izena, flipa. Uau, orain bai. Amaia emango diogo elkarrezketari, mila esker Ane Lindane, Amaika telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei, musu handi bat. Abiatu da Ikergazte Ikertzaile Euskaldunen 6. biltzarra, aurten 200 ikertzaile euskaldunek hartuko dute parte Ikergazte kongresuan. Ikergazte Ikertzaile Euskaldunen 6. biltzarra maiatzaren 28, 29 eta 30 egingo da Bilboko Euskalduna jauregian. Udako Euskal Unibertsitateak 2 urterik behin antolatzen duen diziplinarteko kongresua da Ikergazte. Euskal Ikertzaile gazteak elkar ezagutzea, goi-mailako ikerketa euskaraz egiten dela erakustea, eta ikerketa horien emaitzak zabaltzea ditu helburu besteak beste. Ekitaldiak 200 ikertzaile euskaldun baino gehiago bilduko ditu euskarazko produkzio zientifikoa sustatzeko helburuarekin. Aurten, 151 lan zientifikoa aurkeztuko dira honela banatuta. 50 ahozko aurkezpen, 74 mikroaurkezpen eta 101 poster. Lan horiek hainbat arlotakoak dira. Zientzia zehatzak eta naturzientziak, ingeniaritza eta arkitektura, osasun zientziak, artea eta gizarte zientziak eta zuzenbidea. Kongresuak 4 hizlari nagusi izango ditu. Olu Jensen, Alberto Elosegi, Juan Carlos Moreno Cabrera eta Maria Navarro Gastiasoro. Gainera, hainbat tailer eta jarduera sozial antolatuko dira ikertzaileen arteko harremanak sendotzeko asmoz.
Hasi da baita Gora herriak Abila Jala zerren ezagutaraztea helburu duen jaialdia ere, ekainaren 7 arte ari dira ospatzen Pasai Donibanen. Urtero bezala data hauen bueltan Gora herriak jaialdia ospatzen ari dira Pasai Donibanen. Maiatzaren 22an hasi zuten ospakizuna eta ekainaren 7 arte iraungo du. Jaialdiaren ardatza Abila Jala zer den ezagutaraztea da. Ameriketako jatorrizko herriek beren lurraldari ematen dioten izenetik abiatuta, kultura aniztasuna eta memoria kolektiboa ospatzea. Koloreak eta mezuak uztartuta herri anistasunaren eta erresistentziaren aldeko aldarria egingo dute. Bizi-bizi elkarteak antolatuta hitzaldiak, ikastaroak, bertsosaioak, kalejirak, herri bazkariak eta musika emanaldiak izango dira. Ekainaren 7an izango da azken jai handia. Egun osoko egitarauak askotariko kultura adierazpenak bilduko ditu. Inauteri tradizionalak, folklore erakustaldiak, herri bazkaria eta dantza eta musika ikuskizunak. Arratzaldean egingo dute ekitaldi nagusia eta eguna, Hija del Nopal DJaren saioarekin amaituko da, Abila Jala osoko musikaren erritmoan. Egitarau osoa egunez egun pasaia.eus orrialdean kontsulta daiteke. Gora herriak beraz ez da soilik ospakizun bat. Aldarrikapen politiko eta kulturaleko esparru bat ere bada. Mundu osoan baztertuak izan diren herrien jakituria eta iraupena goraipatzen ditu, eta ikuspegi dekolonial batetik abiatuz eraikitzen du elkartasuna. Gaur egun, herri indigenen ordezkari ugarik erabiltzen dute Abila Jala izena Amerika, mundu berria eta halako izenen ordez. Abila Jalak interpretazioen arabera, lur heldua, lur bizia edo loratzen ari den lurra esan nahi du. Errotu Lemapean ospatuko dute Euskal Eskola Publikoaren 32. jaia, Urduñan izango da ekainaren batean. Jaiaren lemaz, abestiaz eta egitarauaz hitz egin dugu besteak beste Lourdes Imaz Eigeko koordinatzailearekin. Hezkuntzari loturiko albistei dagokionez gerturatzen ari zaigu Euskal Eskola Publikoaren 32. jaia, Urduñan ospatuko dute aurten ekainaren batean. Gurekin dugu Lourdes Imaz Euskal Herriko ikasle gurasoen konfederazioko koordinatzailea. Ongi etorri, Lourdes. Bai, egunon, bai. Bueno, bai, ongi etorri, lehenik eta behin, zer modu zaudete ospakizunerako gogotsu? Bai, azken aste hau izaten da, azken txanpa ez, eta lan askorekin, baina, ja gogoz, bai, gogoz ja igandea iristeko, ze azkenean, ikasturte oso bateko lana da ez, eta, igande honetan nolabait, egun handia izango da, orduan, gogoz, bai. Zer modu zibilizarete antolakuntza lanetan urte hontan, konta egozu? Ondo, orain dela urtebete hasi ginen, ez? Orain dela urtebete, Ordizian ospatu genuen Eskola Publikoaren jaia, eta bertan, Urduñako hezkuntza komunitateak lekukoa jaso zuen. Eta, orain dela urtebete hasi genuen jaiaren antolakuntza, eta ordutik gaur arte, ibili gara, hasieran lasaiago egia esan, baina orain azken hilabetetan, topera, igandean dana ondo ateratzeko eta Urduñara hurbiltzen diren lagunak, ondo pasatzeko. Ondo pasako duzue ziur, astebete baino gutxiago falta da jaia ospatzeko, aurtengoan Errotu Lemapean egingo duzue jaia, zer aldarrikatu nahi duzue leloarekin? Bai, leloa da lurra, herria, eskola errotu, ez? Eta azkenean, guzti horrekin azaldu nahi izan duguna da, alde batetikan Urduñako herri eskolak orain 30 urte beteko ditu, ez? Eta, herri eskola honen sorkuntza prozesua oso luzea izan zen, ez? Borroka handia egin izan behar izan zuten herriko gurasoek, herrian eskola publiko euskalduna izateko, ez? Orduan, hori da pixkat herria hitzaren esanahia, ez? Eta gero lurra, kasu honetan, bai Urduña eta bai eskolan elikadurak oso garrantzi handia dauka, ez? Urduñako herri eskolak, da jantokia eraldatzeko proiektu pilotuetako bat da, ez? Udal sukalde bat dauka Urduñak eta,
beti izan da oso gai honetan referentzia bat izan da askorentzat, ez? Eta gero, eskola, ez? Eskola publikoa, ez? Guk argi daukagu eskola publikoa dela hezkuntza sistemaren erdigunea, eta, hiru ideia horiek azpimarratu nahi izan ditugu, lurra, herria, eskola, errotu leloarekin. Hain zuzen, Urduña herri eskolari egokitu zaio esan bezala jaiaren antolakuntza, eta nola ez, bertan izango da lehenengo gunea, bertan hasiko da festa, ezta? Bai, jaiak 4 gune izango ditu, eta gune nagusia eskola izango da, ez? Eskolan egingo dugu hasiera ekitaldi ofiziala, 11etan, eta hortikan aurrera, batez familientzako jarduerak egongo dira eskolan, ez? Tirritx eta porrotxa izango ditugu, odein magoa izango dugu, eta gero tailerrak izango dira, ez? Gune horretan. Hori izango da lehenengo gunea, herri eskola publikoa bai. Egun osoan, jarduerak, espazio horretan, ez? Eta gainera, herri eskolak patio berriztatua dauka, ez? Birnaturalizatutako patio bat dauka, orduan, espazioa oso erakargarria da, famili giroan ondo pasatzeko eta egoenen dena pasatzeko, hori lehenengo gunea bai. Patio berri eta guzti izango duzu gainera aurtengoan, esan bezala 4 gune izango ditu aurtengo jaiak, konta iguzu pixka bat gehiago, nun izango dira gune hauek eta zer topatuko dugun gune hauetan? Bai, eskola izango da lehenengo gunea eta gune nagusia, bigarrena Foru Plaza izango da, Urduñak Foru Plaza ederra dauka eta handia dauka, eta hor batez ere kontzertuak izango ditugu, ez? Hor izango dugu guazen, izango dugu eguerdian, eta gero ingot eta gozategiren kontzertuak izango ditugu, ez? Eta gero egun osoan zehar, tailerrak egongo dira batez ere, ez? Makusi gunea, euskal mitologiari buruzko tailerrak, eta holako denetarik. Gero Gernika Plaza, eskolan doan dago Gernika Plaza, eta hori izango da batez ere Baskari gunea, ez? Eta horten gainera jaian elikaduraren kontuari protagonismoa eman nahi izan diogu, ez? Azkenean Urduña murgilduta dago transizio agroekologiko prozesu batean, ez? Eta bertan, izugarrizko lan egin dute azken urteetan, bertako produktuak eta bertako elikagaiek balorean ipintzeko, ez? Orduan, kasu honetan, bertako produktu ekologikoekin egindako janaria eskainiko da, ez? Eta, espazio honi garrantzi berezia eman nahi izan diogu, ez? Eta plazan bertan baita ere, izango ditugu elikadura eskola, eroskirena eta baita klima azoka izango ditugu. Eta gero laugarrengo gunea bolatokia izango da. Gernika plazatik gertu bolatoki bat dago, udale bolatokia dago, eta bolatokia ireki egingo da egun horretan, ez? Baina genuen, nolabait balorean ipintzea espazio hori, ez? Eta kanpotik datozen jendea, aukerei izateko, boloetan jolasteko, ez? Hori bolatokian. Hor baita ere puzgarriak egongo dira, perkusio tailerra, eta skate pista bat dago, orduan nahi duenak aukera izango du baita hiltzeko, ez? Eta gero, beti bezala, guri gustatzen zaigu, herria animatzeko, kaleko jarduerak egitea, ez? Orduan, hor kaletikan denetarik izango dugu, kale jirak, txistulariak, buru handiak eta denetarik, bai? Orduan, nik uste dute programa interesantea dela. Eta gero baita ere, Urduñak dauka hiri museo interesgarri bat dauka, eta bera bisitatzeko ere aukera izango da, ez? Ordutegia zabaldu egin du, nahi duenak ere, hori ezagutzeko aukera izateko, ez? Orduan, programa zabala, bai. Programa zabala duzue, adin-tarte guztientzako zehazki kontzertuak eskainiko dituzue, elikagaien inguruan hausnartzeko tartea izango duzue, eta guzti hau girotzeko soinu banda osatu du Urduña herri eskolako ikasle, irakasle eta guraso musikariek sortu dute aurtengo soinu banda, konta iguzu pixka bat gehiago nola sortu den aurtengo abestia, zer den helarazi nahi izan duzuen abestiarekin? Aurtengo abestia, bertako eskolako musikariek, herriko musikariek egin dute, zeren eta Urduñan tradizioa dago, musika tradizioa dago, eta, eurek proposatu ziguten, eta guretzat, egokia ikusten genuen, ez? Azkenean, olako tradizioa onda Urduñan, ez Urduñan bakarrikan, baizik eta eskolan, ez? Azkenean, eskolako gurasoak eta ikasleak daude horre abestia egiten, ez? Eta proposatu ziguten, beraiek egitea abestia, eta egia esan oso gustora gaude, errotu abestiarekin alde batetikan, eta gero baita ere bideo polit horrekin, ez? Nolabait balorean ipintzeko, lelo, ez? Jaiak, aurtengo jaiak aldarrikatu nahi dituen ideia horiek, ez? Lurra, herria, eskola. Eta, berez oso gustora gaude, beraiek ere bai, eta bai, pozik bai.
Irudi koloretsua du baita aurtengo jaiak, irudiari dagokionez nor da egilea? Nork sortu du aurtengo logoa? Irudia Xabat Agirre diseinatzaileak egin du, eta bai, egia esan asko gustatu da. Eta bai, asko gustatu da, gure online denda asutan egon da, egia esan batez ere azken egunetan. Eta bueno, ja material gutxi bat geratzen zaigu, eta hori Urduñan izango da aukera erosteko, baina egia esan oso arrakastatua izan da, erakargarria, ez? Irudia bera, koloreak, eta ikusten da jendeari gustatu zaiola, ze guk nabaritu izan dugu, eta aukerarik ez duenak izan lortzeko orain arte, ze guk online dena igandean zeo zer geratuko da Urduñan da, baina posik, jendearen harrera oso nahi izan da eta oso posik gaude bai. Gauza korrela amaiera emateko, zein mezu zabaldu nahiko zenukete? Esan kainaren batean, Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko dugula Urduñan, eta Urduña leku paregabea dela, oso leku zoragarria da, batzuentzat ez ezaguna, eta aukera izango dute leku ezagutzeko, aldetik Urduña leku ederra da, eta gero programa ederra prestatu dugu Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko. Nahi duenak aukera izango du baita ere aurreko egunetik etortzeko, ze aurreko egunean ere izango ditugu jarduera batzuk, etortzen direnak ere ondo pasatzeko, baina jende guztia animatu, igandean berriro ere Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzera Urduña etortzera, bai. Eta noski beti bezala ez duguna garraio publikoan, garraio publikoan Urduñara iristeko aukera ona dago, trenarekin, autobusak eta gero baita ere ikastetxetako autobusak, orduan beti bezala garraio publikoa erabiltzera animatu nahi ditugu jendea, eta ezin dutenak, baita ere izango dugu espazio handiak, kotxeak eta holakoak aparkatzeko bai. Orduan, hemendikan deia Euskal Eskola Publikoaren alde igande honetan Urduñara etortzera. Giro honean izango zarete seguru, mezu honekin amaia emango diogu elkarrizketari, mila esker Lourdes Imaz, Euskal Eskola Publikoaren 32. jaia aurkeztearren. Oso ongi pasa? Eskerrik asko zuei. Eta ikusentzunezkoei dagokionez Gaizka Izagirre zein gomendio dakartzazu? Haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Gaur estreinatuko da Q departamentua telesail britainiarra Netflixen, Matthew Good, Chloe Pirri, Jamie Shives eta Mark Bonnar aktoreak protagonista dituena, izen bereko eleberrien egokitzapena da, eta Karl Mork, Edinburgoko polizia inspektore ohia izango da telesailaren protagonista nagusia. Argitu gabeko kasu berri bati heldu beharko dio, baina bere lankidea elbarritu eta beste polizia bat hil zuen eraso baten ondorioz erruak jota bizi da. Filminen bi pelikula zoragarri. Lehenengoa Celine Songen Past Lives, Nora eta Jaesung sakonki lotuta dauden haurtzarako bi lagun banandu egingo dira Noraren familiak Hego Koreatik emigratu ondoren. 2 hamarka geroago New Yorken elkartuko dira berriro. Beren bizitzak eta beraiek aldatu egingo dira, baina sentimenduak ez. Bestea, imaginatzen dugun Argia, Payal Kapadia indiararen filma. Praha eta Anu, Mumbai etxebizitza partekatzen duten bi erizain dira protagonistak. Biek ala biek, lanaren intentsitatea eta hiriaren bakardadea alde batera utzita, kostaldeko herri txiki batera bidaiatzea erabakitzen dute. Egunerokotasuna poesia bihurtzeko. Movistarren Megalopolis, Francis Ford Coppolaren film bitxia eta oso sailkaezina. Erroma berria hirian, etorkizun utopiko hobe bat sortu nahi duen Cesar Caitilina idealistak Franklin Cicero alkateari aurre egin beharko dio. Interes partikularrak defendatzen dituen status quo bat mantentzeko ahaleginetan dabilena. Eta amaitzeko Prime Videon Ikasbidaia Mallorca, film espainiarra, 2021 urtean girotua, urtebete konfinatuta igaro ostean batxilergoko ikasle talde batek eta 2 irakaslek ikasturte amaierako bidaiari ekingo diote Mallorcara. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zerrenonikusi.eus webunean topatuko dituzuela. Iritsi gara amaierara, Jon Kasen antzoki kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Batzen ari direlako, gizonik gabe ez dago etorkizunik lelopean, eurraka gizon bat dira.
ezin pasatuko ez danaren beldurraz aldi bateko zalantzak utzirik zure begiraren oroitzapenak etxean, kalean, gure gorputzak parean izerditan gabero botata horien musikagien ez dakizen goten zeuaz maitie kristal zatiek antzotu parien mundakoren musuen Gatuten azen galdetzen dit treneko isiltasunak Itxaron gabe eskutuan nirari mantzartu zara Ederragoa da aldatzean